Senide maiteok, bake eta on. Aita Santua Frantziskoren katekesiak jarraituz, aste horietan landu ditugu discernimendu edo bereizkuntza on bat egiteko hainbat baldintza eta osagai. Edozein saiakerak bere jardunbideak ditu, ezagutu behar ditugunak ondorio egokiak ateratzeko. Gaurkoan beste osagai bat landuko dugu. Norberaren bizitzaren historia. Gure bizitza eman zaigun liburu baliotsuena dugu. Tamalez askok irakurtzen ez dutena. Edo agian beranduegi. Hilzorian daudela egiten dutela. Eta hain zuzen, liburu honetan aurkitzen da guk beste bide batzuetan alperrik bilatzen dugun erantzuna. San Agustinek, egiaren bilatzaile amorratuak, hain zuzen bere bizitza berriz irakurtzen ari zela, hau ulertu zuen. Bertan, jaunaren pausu, isil eta erabakiorrak sumatuz. Bide honen azkenean txunditurik hauxe nabarituko du. Ara nola zu nire baitan zinen, eta nik kanpotik, eta kanpoan zure bilanen bilen, eta desitxuratuan nintzenez, zure sorkarien atzetik ateratzen nintzen. Zu nirekin zinen, baina ez ni zurekin. Argatik, gonbidatzen gaitu barne bizitza lantzera. Sar zaitez zure barrenean, zeren egia barne gizakiaren ganda. Bere gonbidapen hau gaur nik berresten dizuet, dio Frantziskok. Sar zaitez zure baitan, irakurri zure bizia, irakurri zaitez barrenean, nolakoa izan den zure ibilbidea. Lasaitasunez, sar zaitez barna. Guk ere maiz izan dugu San Agustinen esperientzia bera. Geu izaten uzten ez gaituen pentsaerek atxilotuak ginen. Guregandik etengabe aldentzen gaituenak, mina egiten gaituzten mezu estereotipatuak. Adibidez, nik ez dut pitzik ere balio, eta lur jota zara. Niri dena oker ateratzen zait, eta ondoratzen zara. Nik ez dut inoiz ezer onik egingo, eta beherantz erortzen zara. Eta hola da bizia. Esaldi ezkor horiek beherantz erorarazten zaituzte. Norberaren bizia irakurtzeak baita ere elementu toksikoak antzematea da. Gero gure historiaren hildoa zabalago egiteko. Beste gauza gehiago nabari ahal izateko, aberatsago egiteko, bizitzaren konplexutasuna errespetatzeko. Jainkoak gure bizitzan modu diskretuan egiten dituen beste gauza asko jasotzen da hola. Aita Santuak bere esperientzia bat oparitzen digu. Behin ezagutu nuen bere ezkortasunagatik Nobel saria merezi zuen pertsona bat. Dena txarra zen, beti beherantz jotzen saiatzen zen. Pertsona mingotsa zen, eta hala ere hainbat gaitasun zituena. Gero pertsona honek beste bat aurkitu zuen oso ongi laguntzen ziona. Eta kexu bat botatzen zuen aldi oro beste honek zioen, orain ordainez, zutaz zerbait ona esan. Eta besteak, bai, beste gaitasun hau ere badut. Modu honetan, pixkanaka aurrera egin zezan lagundu zion. Bere bizitza modu egokian irakurtzen. Gauza on nola txarretan. Gure bizitza irakurri beharrean gaude beti. Onak ez diren gauzak, baina baita ere jainkoak gugan ereiken dituen gauza onak. Ikusi dugu nola discernimentuak ikuspuntu narratiboa duen. Ez da ekintza soilean geratzen, baizik eta testu inguru batean sartzen du.
Nondik datorkit pentsaera hau? Zer sentitzen dut? Nondik dator? Norantz narama orain sumatzen dudan honek? Lehenago, olakorik aurkitzeko baldintza zein izan da? Berria ote, ala beste batzuetan aurkitu ote dut. Eta zergatik beste pentsamentuak baino bortitzago da. Biziak honekin zer esaten ari zait? Gure bizitzako gertaeren kontakizunak beste ñabardura eta garrantzia duten detaile askotaz jabetzea datar. Orain arte ezkutuak nituen hainbat gauza orain gureganatuak gelditzen dira. Adibidez, irakurketa bat, zerbitzu bat, topaketa bat. Hasieran garrantzi txikia zuten gauzak denboraren poderioz barne bake bat ematen dutenak, bizi poza eta ongirako ekimen berriak egitera animatzen dutenak dira aurkitu ditugun detaile horiek. Gelditzea, jasotzea da, discernimenturako ezinbesteko da hori, harri bitxi ezkutuak biltzea bezala da hori. Jaunak gure alorrean horretarako ere indituenak. Ongia ezkutua dago beti. Ongia lotxatia delako eta argatik izkutatu egiten da. Ongia estalirik dago, isila da, eta indusketa geldo eta etengabekoa eskatzen du. Jainkoaren estiloa xumea delako, jainkoari estaltzea gustatzen zaio. Beti diskrezio osoz, ez da inposatzen. Arnasten dugun airearen modukoa da bera. Ez dugu inoiz ikusten, baina biziarazten gaitu. Eta ez dugunean orduan bai faltan botatzen dugu. Norberaren bizia berriz irakurtzen ohitzeak, begirada trebatzen du, fintzen. Zeren jainko honak egunero egiten dituen mirariak nabari ditzagun laguntzen gaitu. Guzti honetaz jabetzen garenean, beste norabide posible batzuk ere ikusten ditugu. Barne gustua, bakea eta sormena sendotzen dituenak. Batez ere toksikoak diren estereotipoengandik askatzen gaituzte. Jakinduriaz esan ohi da, bere iragana ezagutzen ez duen gizakia berriz ere errepikatzera kondenatua dagoela. Norbaiti gure bizitza maila sakon honetan kontatzerik bazenu, zein opari ederra biontzat. Gaurkoan amaiera ematen diogu aita santuaren jakinduriazko hitz horiei. Beste hurrengo bat arte. Jainkoaren bake eta pozetan.